Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri guztioi. Oinerri herri hezitzaileak sustatzeko elkarteak udalbiltzaren laguntzaz antolatu dituen lehen jardunaldi digital hauetara. Esaten nahi nintzen bezala, mila esker jardunaldietan izena eman duzuen guztioi. Orain momentu honetan, bakoitza gure etxetik pantailaren aurrean bakarrik baldin gaude ere, 200 pertsonatik gora eman dezuela izena jardunaldi hauetan, eta beraz, nolabait, jende mordoa gaudela gaur hemen elkarrekin konektatuta. Eskerrak baita ere, gaur jardunaldi hauetan izlari moduan parte hartuko duten guztiei, eta nola ez, zuek ikusiko dituzuen arren, pantailaren magia pixkeat egiten ari diren gure lagunei. Guretzat erronka ikaragarria da, mota honetako jardunaldi batzuk digitalean antolatzea. Eta, beno, ahalik eta ondoen egin baiatuko gara. Komentatzen didate, oihartzun handia entzuten baduzue etxean, volumena jatxi beharko duzuela, ze guk ezin dugula ja gehiago egin. Komentatu baita ere, jardunaldiek irauten duten denbora guztian zehar, aukera daukazuela, YouTubeko kanaletik zuen ekarpenak, galderak, kezkak idazteko, eta jardunaldien amaieran saiatuko garela galdera erantzunentzako tarte bat hartzen. Bai? Aipatu baita ere, jardunaldi hauek grabatzen ari garela, eta ondorengo egunetan, gure web orrian, herriezitzailea.eus atarian, zintzilikatuko ditugula, edonork ikusi ahal izateko. Beno, jardunaldi hauek martxoaren 28an Durangon aurrez aurre egitekoak ginen topaketa haien ondorioak dira. Bueno, denok dakigu bizitzen ari garen osasun larrialdi egoeraren ondorioz bertan behera utzi behar izan genituen. Ez genuen ikusten egoeraren ziurgabetasunagatik ez genuen ikusten aurrez aurre egiteko aukerarik eta ondorioz modu digital honetan egitea pentsatu dugu. Hala ere, aipatu nahi dugu, udazkenean, osasun baldintzek uzten badigute behintzat, buruan daukagula beste topaketa batzuk egitea, aurrez aurrekoak, berriro, denak, elkartu, eta gure ohiko gertutasun horretatik, elkarrekin gauza politak sortzen jarraitzeko. Gaurko jardunaldi hauek bi zatitan banatuko ditugu. Hasiera batean, oinerri nortuk osatzen dugun, zertan sinesten dugun eta zer den esplikatzen saiatuko gea. Eta bigarrengo zatian, pixkat azken aldian oinerritik sustatzen ari garen herri hezitzaileen sareari toki bat egingo diogu eta hiru herriren arteko mahai inguru bat osatuko dugu. Horretarako, Dima, Azpeiti eta Pasaiako lagunak gonbidatu ditugu eta mahai inguruan parte hartuko dute beraiek. Bueno, besterik gabe, hasiera emango diogu oinerriko den jardunaldi digital hauei, eta ondorengo bideoan, oinerriko kide den Amaia Etxabek esplikatuko digu oinerri zer den, eta nortzuk osatzen dugu. Bueltan, hasi ginen sei eragile hezkuntzako, aisialdiko, kulturgintzako sei eragile elkartzen. Aurren aisia eta hezkuntza beste modu baten inzitekela edo pentsatzen, horren inguruan hausnartzen. Eta bueno, bakoitzak genituen kezkak eta momentu horretan ikusten genituen hutsuneak elkarrekin partekatzen. Hortik, bueno, tonutxin ideien inguruan hasi ginen eztabaidatzen. Momentu horretan Txatxilipurdik gainerako kideen laguntzakin aurren iria liburua argitaratu zuen euskaraz eta bueno, hasi ginen nolabaiteko aurren aisialdia eta hezkuntza balio hezitzaileetan parte hartzea erdigunean jarrita. Eta zelabait herrigintzatik oinarri batzuk jartzen hori nola egin
nola egin zitekeen, bai? Teoria eta praktika uztartuz. Eta zanik, hori izan zen, pixkat, oinarri, gaur egun oinarri ezagutzen dugun horren abia puntua. Gerora, bueno, ibilbide hori marko bat osatu genuen edo hasierako txosten bat, eta bueno, jardunaldi batzuk antolatu genituen, herri hezitzailea, eskola herritarra izenekuak, eta jardunaldi horrein ondoren, beste hainbat eragile batzen hasi ziren hasierako talde horretara, sei eragile izatetik, amapiku eragile elkartzeraino. Gaur egun 14 eragilek osatzen dugu oinarri egitasmoko talde eragilea, aisialdikoak, hezkuntzakoak, euskarakoak, bagara Aixiola ikastolen elkarteko aisialdi taldea, Arrasateko Txatxilipurdi elkartea, Harremanitz kooperatiba, Elgoibarko Izarra, Ikasi Pedagogia ekimena, Irrien Lagunak kluba, Lasarteko Txakun Kultur elkartea, Oarsoaldeko Garapen Agentzia, Listiplasta Familia eta Jolasgunea, Tabakalera, Topagunea, Urtsintxa Bizkaia, Urtsintxa Gipuzkoa eta Kokoriko. Talde hau gogoeta eta ezagutzaren eraketa zein ekoizpen kolektiboa egiten dugun taldea gara, eta komunitatearen parte hartzetik eta euskararen erabileratik abiatuz, hezkuntza esparruak sustatzea daukagu helburu. Oinarriko jarduna hiru lanildotan antolatuta daukagu gaur egun. Alde batetik herri hezitzaileen sarea, beste alde batetik oinarriren printzipio eta oinarriak zabaltzeko divulgaziorako materiala eta formazioa, eta bestetik jardunaldiak. Hasieran aipatu bezala, jardunaldiak izan ziren pixkat gure abia puntua, eta jardunaldi horien ondoren oinarrin egosten genbiltzan ideiak, oinarriak, lan egiteko moduak liburuzka batzuetara ekarri genituen. Liburuzkak horietan saiatu gara teoria eta praktika uztartuz hezkuntza egitasmo desberdinetarako baliagarriak izan daitezken edukiak zabaltzen. Eta hirugarrenik herri hezitzaileen sarea. Herri hezitzaileen sarea oinarriren ibilbidean nahiko hasieran aktibatu genuen hildoa da. Guretzako oso hildo garrantzitsua, azkenean oinarriren 7 printzipioak praktikara, tokian toki praktikara eramateko aukera ematen duten proiektuak direlako. Herri hezitzaileak badira tokian toki oinarrituta dauden egitasmoak, zeintzuetan oinarriren 7 printzipio horiek kontutan edukita hezkuntza egitasmo komunitarioak sortzea helburu duen, bai hezkuntzako eragileak, aisialdiko eragileak edo eragile sozialak ere, eta udala elkarlanean jarriz. Eta gaur egun sare hori indartzeko lanetan ari gara, Euskal Herri osoari erantzun nahi diogu, oinarrik Euskal Herriaren osotasun horretan lan egin nahi dau, eta momentu honetan hainbat lurraldetan ditugu elkarlanerako egitasmoak herri hezitzaileen sare hori josten laguntzen digutenak. Hore, Edoia, kaso? Haupi, taldeon. Hemen gaude, oinarriren baloreak eta azaltzeko, eta zer ekarri diazu? Bai, azkenean ikusi duzu. Amaia bera sartu da hitz egitera, eta hemen dauzkagu gainera guk liburuxkak amaiek esandakoak, nola egin dudaliko parte hartzaileak, jolasaren garrantzia hitz egitera da liburuxka, guztiak dauzko hemen. Bai, egia esan nik
alako itzaldi formatuta eta tarteka ere hola jantzita ohituta nago. Baina oraingoan jolasteko proposamena ekarri duzu. Hori da. Bai, ni nator pizkatxo bat azaltzera, amaiak esan dugu, ez? Amets baten bueltan ez egin ala biltzen, da zu badak esu amets hori zein da? Beno, ba, mundu berri baten nahi zangoan, eski? Hori da, azaldu behitut, bera? Bai, amets potoloa, baina txikitasunetik abiatu beharrekoa, ez da? Hori da. Zuk adibidez badakizu nola eratzen diren edo sortzen diren herriak, auzoak, hiriak? Beno, ba, egia esan, dagoeneko sortuta ezagutzen ditugu, baina badakigu ere, pues horre badaudela pertsona talde batzuk, erabakitzen dutenak, nolako izan behar duen herria, zer joan behar du toki batean, zer bestean, eta nola antolatu hori, ez? Askotan, hor talde jakin batzuk agian denok aukeratuta, baina batzuk erabakitzen dut. Hori da, bai, baina berez, herri guztiak edo azten dira lur batetik. Ha, egia. Euskal Herrian badakizu dauzkagula mendi altuak, txikiagoak, ibaiak, itsasoa basamortu ere badaukagu eta guzti horren gainean hasten gara herritarrak lanean. Jakoba Errekondo dio natura eta paisajea guk ezagutzen dugun bezala ez dela berez horrela sortu. Guk eraldatu duguna, ezta? Hori da, eraldatzen joaten gara urtez urte. Adibidez, badaude herrian eta lantzen duten nekazariak, abereak zaintzen dituzten abeltainak. Bai, orain pandemia honetan ikusi dugu. Haien beharra eta aldi berean haien produktuak eta gizarteratzeko ze arazoak izan ditugun, ez da? Eta ze garrantzitsua gainera bertan egindako hori jasotzea. Ezagutzen duzun laguna delako. Jaten duguna gara. Hori da. Badaude gero, Euskal Herrira, beste herrialde batzutatik etorritako Euskal Herritarrak, eta hauek ere herria eusten dute, edo herria eraikitzen dute, ez da? Garai batean fabrika sortu zirenean, batez ere Espainia aldetik etorri ziren. Gaur egun mundu osotik datozkigu. Pensa, Lasarte horian, 70 hizkuntza eta kultura ezberdin ditugu. Wow, baina. Bai, hizkuntza guzti horrek pentsatu Euskal Herrian guztira hartu ezkero zenbat. Badaude baita, aito namonak. Izan zirelako gara eta guere izango gara noiz behin. Hori da, bai. Garelako izango dira oso garrantzitsuak. Gainera orain, espero dugun laizter, euren bilobekin eta elkartzeko aukera izatea, edo guztiok batera jolasteko aukera izatea, aito namonak, aurrekin, deno batera. Hoxe, eta haien berri izan, jakinduriaren kutxak ba direlako, ez? Hori da. Eta badaude baita, aurrak, eta nerabeak ere badaude, eta hauek ere herria eusten dute, bai orain eta bai gero ere. Hor izan ditugu oraingoan, etxetan sartuta, atera ezinik, baina zalantzarik gabe oso garrantzitsua. Pentsa, herri txikitan ere batzutan, eskolarik ez dutenean, hoien falta nabarmena sumatzen dute, eta denek nahi dute eskola bat herrian eta aurrak herriko kaletan. Kalean jolasa ikusteko, kalean jolasean, kalean mugimendu ikusteko. Eta hone guztiaren gainean, edo herritar guzti honekin, joaten gara herriak eratzen. Hori xe, ekarri dituzu pieza guztia koloretakoak. Hori da. Eta orubeare berdea. Bai, berdea lehen izan duguroko hasiera baten lurra, guk berdea irudikatzen dugu, bueno, basamortua marroia, dena delako, ez? Bai, gero eta grisagoa izaten dugu herrietan, eh? Bai, hori da. Zuk esaten duzunak, joaten gara, gutxinaka joan gara herrietan eta eraikitzen. Adibidez, fabrikak eraikitzen, handiagoak, txikiagoak. Eta hoiekin eraldatu zitzaizkigun herriak, hizkuntzak, nortasunak, urbanismoa bera. Fabrikek ekarri zuten erabateko eraldaketa, bai. Hori da, hasi ginen eraikitzen baserrietatik herriak eta handitzen, ez? Herriguneak handitzen, gero estatuak ziren eraikinak eta eraikitzen. Pentsa, Arrasaten gaude eta ni Lasartarra naiz eta esparragoa bezala entziran etxeak, denak bata bestearen gainean. Hori da. Eta zuk esan duzu, ze garrantzitsua baita eskola bat egotea herrian bertan, ez? Hori ginen guztientzako eskolak eta eraikitzen.
ni txikia nintzela, auzo bakoitzean bat. Gero eta gutxigoa gaude orain, eta umiak inurria bezala sartzen ditugu. Eta hau guztia lotzeko, hasi ginen, errepideak eraikitzen, herriak lotzeko, hiriak lotzeko, bi errepide luzeagoak, handiagoak. Ni txikia nintzela, nazional unon jolazten ginen baloiarekin. Eta auzoan, etzen kotxe bakar bat ere. Orain aldiz, pentsa, karretera ura, variantea eta kotxean nun nahi. Hori da, azkenean, horren beste eraldatu da, erdeak eta jolazerako ziren guneak eta itxi ditugula. Ez daukago jolazerako dokinik. Bai, eska. Ez dauka zer ikusirik, orain golazarte hori, garai batekoakik. Gainera, libre dauden tokietan eta jarri dizkigute, kontu zibili, hori arriskutsua da, esaten dute noharrak. Edo jarri dizkigute, debekuak. Ez ukitu, ez jolastu, hori ez da zuretzat ona esaten duten, seinaleak. Peligrosa dira aurrak, jolasean hasten direnean. Hori da, baloiarekin egintzea, eta beraz, utzi dugu herria, beste norbaitentzat, ez herritarrentzat. Ez da pagotokirik jolasteko, egoteko. Leno esaten genuen, nork erabakitzen duen, horren arabera sortzen dela. Eta nik uste dut erabakietan, ba, gizon, zuri, langile, kotxe dun, eredu horrek izan duela eragina. Mira, kotxe duna, bai. Zuk uste duzu gehiago aguantatu esaten? Bueno, ez dakit. Eutxiko diogula herritarrok herri eredu honi? Bueno, ba, zer egin behar duzu horren edo ja? Ba, frogatuko dugu. Hau, esperimentaz. Adibidez, kentzen balitugu Aitona Monak? Aitona Monak kentzen dituzu. Bueno, eusten dio, oraindik, zenbat hanka zituen, bat, bi, hiru, hor, baina hasi da dardarrez, eh? Eta kentzen baditugu adibidez aurrak? Bueno, aurrak kentzen baditugu Aitona Monak gero eta gehiago daude. Aurrak diotenez gero eta gutxigo. Baina bai batzuk eta bai besteak oso importanteak ez dakikoa, eh? Zuk uste duzu aurrak edo nerabeak enduta? Zerratatuko da eroriko? Ea ba. Ui, dardarra zai da. Bai. Bi? Ai. Nik uste dut, Aitona Monena kendu duzura lehen da bizi. Baina kendu izan bazenu aurrena edo beste batzuna berdin gertatuko zala, ezta? Bai. Herria osatzeko denak dira beharrezko. Hori da, azkenean, herritarren gan pentsatzen ez duen herria, hor joan gara, pikutara, pandemi honekin ere hori ikusten ari gara, eh? Mundua esote dugun pikutara bidaltzen ari. Horregatik, oinerrikoek esan dute, amets bat daukatela, amets hori kontatu. Hala, kontatu ba. Ametsaren oinarria, herritarrak dira. Erdigunean, kokatzen diren, herritarrak. Baina batez ere, erdigunean kokatuko ditugu aurrak. Oso ondo. Txikienaren ikuspegitik eraikin egugulako herria. Idoia, amets guztiak borrokatu behar dira, txikiak, ertainak, haundiak, lortuko ditugu, edo erdibideak atuko dira, edo kilikolo, baina borrokatu guztien gati. Amets honetan, duguna da, kaleak berreskuratzea. Kaleak berreskuratzea, jolasteko, egoteko, gure artean harremantzeko. Ez da erronka makala, baina beharrezkoa erabat. Kalea denona da. Hori da. Eta aitortu nahi duguna da, badagoela, haurtzaroaren kultura bat. Eta aurrak horregatik kokatu nahi ditugu erdian. Hoize, aurrak dira gaur egungo herritarrak. Hori da. Eta gainera, ulertzen dugu aurrak euren mundua eraikitzeko modu propioa daukatela. Experimentazioaren bitartez eta batez ere jolasaren bitartez. Jolasa aurrendako mundu ezagutzeko modua da eta beraz ezinbesteko elementua.
Idoia denok izan gara aur. Hori da. Eta gero, azten joan garenean, aztu zaigu jolastea. Hori da. Irudimena, sorkuntza, inertziak eraman gaitu, eta horrelako herriak egin ditugu, krisi amarrak. Hori da. Gehiago jolastu beharko genuke. Bai, hori zen. Eta horregatik guztiagatik guk benetako parte hartze batean sinisten dugu. Hoize, ez lagurtean behin, botu eman da, kitxo. Ez ez, egunerokotasunean. Gainera zuk esan duzu, aurrak ez dira soilik etorkizuna, edo ez dira edukiz bete beharreko edukiontziak. Aurrak oraina ere badira, bai aurrak eta bai nerabeak, eta beraz eskubideak dituzte. Oso ondo Idoia, aurrak, nerabeak, gazteak, emakumeak, zaharrak, etorkinak, edo aniztasun funtzionala dutenak, denak. Denak, hori da. Eta horregatik, lan egin nahi dugu komunitate guztiarekin. Hezkuntza komunitate guztia nahi dugu jarri honen bueltan. Hezkuntza, ulertzen dugulako, ez bakarrik eskolan oinarritzen dela, hezkuntza eskolatik kanpo egiten den guztia ere badela. Eta beraz, gure ardura ere badela, herritar bakoitzarena. Era bat ados, komunitatea oso importantea da, bestela, batean arre eta bestian zo gaizki goaz. Batzutan, balore zitzaileak jorratzen eta bestetitan kompetitibidadea eta aserrea eta norgehiagoka eta bata bestearen gainetik ez goaz inora. Eta gainera, komunitate guztia, baina tokian tokikoa dena. Hau da, bertakoekin eta bertakoentzat egina. Ulertzen dugulago, ez berdin erala sarte, erarra zate, edo Bilbon dauden beharra. Orduan, guk, bertakoak egitaren alde. Gutako bakoitza daukagu gure ezaugarri propioa. Berdin gertatzen da, herriekin. Beraz, bakoitzak berea, denon artean. Hori da, eta aitortuz baita, herri bakoitzak duen, kultura, baliabide naturalak, bertan dagoen arekin lehen esan duzu, edo denda txikietara joanaz, urbileko arekin lan eginez. Kilometro zero. Eta, esan dugu, txikiena erdian kokatzera goazela. Eta, hizkuntzarik txikiena ere erdigunean kokatu nahi dugu. Gu, euskaraz bizi nahi dugulako, herri honetan. Hala, txikiak algera, egin da konturatu. Egia da, izokin sentiten naizela, Saltoka, korrontaren kontra, oztopoen gainetik, horrela otxuta gode, gure aitona monek, eta gaur egun ere. Horregatik, hortan ari garelako, bat egiten dugu, gu bezala, borrokan ari direnekin. Hori da, ametsa oso ondo definitu duzu, azkenean, ametsa da simplea, bezain komplikatua. Gure asmoa da, herritarrak erdigunean kokatuko dituen herriak eraikitzea eta sortzea, baina batez ere aurraren ikuspegitik eraikita. Txikiena den hori erdigunean jarri, zulertzen dugunako txikiena den hori defendatzen duz, eta bere ikuspegitik eraikitako herriak guztiontzako moduko herriak direla. Idoia, baina ze amets polita, jolasaren bidez osatu duguna, eta bira, borobila osatu duzu. Borobilan elkarri begira, elkarrekin hitz eginez, eta gure sentimenduak partekatuz, ametsa sortzen degulako, eta egi bihurtu. Hori da. Eta badakizu gainera, amets hori egi bilakatzen dabiltzan herriak daudela. Zer esate irazu. Bai, begira, horretxe. Entzun, zer esaten diguten. Haupa laguna, hor daudeta. Bai. Bueno, ba... Ez dago herri ezitzaileen filosofia aplikatzeko modu bakar bat. Ez dago herri guztientzako balio duen errezeta bat, ez da? Herri bakoitzak bere egin beharreko bide horri anitzak baizik. Azken finean, herri ezitzailearen filosofia tokiko tasunarekin oso lotuta dagoelako eta herritik eta herriarentzat egin beharreko prozesu bat ez dela ulertzen dugulako. Horregatik gaur hemen, hiru herritako esperientzia oso ezberdinak ezagutzeko aukera aukiko dugu, jarraian egingo dugun mahai inguruan. Horretarako, gonbidatu ditugu Dima, Pasaia eta Azpeitiko lagunak, hiru herri oso desberdin, eta herri ezitzailearen
filosofiaren aterkipean ere, ba, hortz ertz oso ezberdinetatik abiatu diren hiru herri eta prozesu oso ezberdinak garatu dituztenak. Bueno, ezer baino lehen, ba, aurkeztu ingo izkizuet gaur arratsaldeko izlariak. Dimatik, Sendoa Miranda daukago gurekin, arratsaldeon, Sendoa. Bueno, bera, Dimesteneko talde motorreko kidea da, orain dela bost urtetatik, irakaslea, eskolako gurasoa eta Dimetarra, da? Bueno, ba, Pasaiatik dauzkagu Elisabet Astiazaran eta Iluia Urrutia, arratsaldeon zuei ere. Bueno, zuriok, Pasaiako aurreta gazteria saileko udaltegikariak zarete eta eskubidean planeko koordinatzaileak. Eta azkenik gure artean daukagu baita ere Egoitz Arruti, arratsaldeon Egoitz. Eixo, arratsaldeon. Egoitz Azpeitiko udaleko zinegotzia da eta Azpeiti herri ezitzaileko talde eragileko kidea bere hasieratik. Beno, Pasaiatik hasiko gea, ondo iritzen bazaizue. Pasaian urte asko daramatzazue, aurreta gazten parte hartzea sustatzen, ibilbide luzea egin duzue eta Eli, esplikatuko altzen iguke pixkat nola hasi zineten ba, prozesu honetan, eta azalduko zen iguke eskubidean planaren mugarri nagusiak. Bai, bueno, pixkat, azalduko dizugun esperientzia arazo batetik abiatu zen. Herriko adin txikuri batzuen artean, arriskuta badesa bezia goera batzuk egon zian, eta horren aurrian udalak eskuartze programa batzuk jarri zituen martxan, bai. Baina hasieratik argi ikusi zen hori etzela nahikoa eta prebentzio lan bat egitea beharrezkoa zela. Eta 2008 urtean mugarri garrantzitsua izan zen Pasaiako udalbatzak aho batez onartu zulako aurten edabeen babeserako adierazpen instituzioa. Hori onartzearekin batera lan bat jarri zen martxan, bai, aurten edabeen eskubideak bermatzeko plana jarri zen martxan. Eta plan horrek, bueno, hainbat lan ildo zehaztu zian, hainbat helburu eta ekintza, eta era berean, bueno, udal mailan lan mai bat sortu zen gizarte izaerako sail desberdinek osatua. Aurten eraben eskubideak bermatzea, ba, ez da soilik udalaren zeregina, oso ondo lan eginda ere, ba, ezinezkoa izango litzateke helburu hori lortzea, eta argi ikusi zen, bueno, ardura ez da udalarena, ardura guztiona da, herri osoarena da, aurten erabeko zuzenean lan egiten duten eragileen ardura ere bada, bai. Eta nolabait, ba, filosofia horren baitan edo 2008 urtetikan aurrera hainbat erabakigune jarrizian sortzen junginan etiko eragilekin batera. Orduan hor bi mailatan antolatu izan pixka bat lan horren egitura batetik esan bezala udan mailan eteko maila egitzen diguguna sortu zen, alkate izango litzateke kasu honetan mai horren arduradun politikoa eta horretaz gain gizartetzairako teknikari ezberdinak gaude bertan, euskara saila, gazteria, gizartekintza, kirola, hezkuntza eta kultura saila, udaltzaingoa, berdintasun arloa, migrazio eta aniztasun arloa eta urtarraben eskubideen saila litzateke pixka bat koordinazio lanak egingo lituzkenak. Eta esan bezala, boi, hankaban ditzateke eta beste aia gizarte izaerako eragilekin edo egindako bueno, lana eta sortutako elkarguneak. Elkarguneak zertarako sortu zian, elkarlana bideratzeko, hitz egiteko, hausnartzeko eta guztien artean erabakiak hartzeko. Eta hor, urteetan zehar, hirugune sortu zian batetikan, herrian, aurten erabeekin lan egiten duten elkarte ditugu, aisialdi, kultur eta kirol elkarteekin elkarte gunea deitzen diguna daukagu, bigarrena izango litzateke hezkuntza gunea deitzen diguna, eta bertan Pasaiako lau ikastetxe parte hartzen dute, eta hirugarrena udal zerbitzuak bai osatzen dira, liburutegia, musika eskola, antzerki eskola, kuadrillategia egitasmoa, liburutegiak esan dut, harreran programa, kirolgunea, kalizatzaien programa, bibliotekak eta gaztelekuak. Esan gune horiek mistoak dira, gune horietako bakoitzan parte hartzen dugu udal teknikari batzuk, banatuta gaude gure artean, eta eragiletako ordezkariak, eta esan bezala erabaki guna dira. Egun hauetan nola gauzatzen da elkarlana, abiatzen gara eragile dituzten beharretatik, bai, eta behar horiei erantzuna ematen saiatzen gara elkarlanean.
adibide bat jartzearen elkarteekin, elkarte izan dituzten eta dekorantzea aldatzen fundean behar horiek lantzen ditugu. Hasiera batean, bueno, lokal beharra zeukaten, ez zitzaien errelebo edo beharra zeukaten, ez zitzaien prestakuntza, eta pixka bat hori lantzen juten geha. Hori, 2016 urtera arte, hor beste mugarri bat izango genuke, hausnartzen eta pixka bat beharra sortu zen, menai geha, hortan eraben eskubidea bermatu nahian, baina hortan eraben iritziak ez ditugu kontutan hartzen. Eta planera aurten erabeak ekarri nahi izan zen eta erdigunean jarri subjektu politiko bihurtu azken batean bai. Hori nola egiten hasi ginen, ba, bueno, pixkanaka prestakuntzaren gure buru prestatzen joan ginen, esperientzi txikiak martxan jartzen eta hor momentu bat diagnostiko bat egin nahi izan genuen, bueno, Pasaia nola ikusten dugu, zentzuria Pasaitarren eta Pasaiako aurten eraben beharrak eta pixka bat eragilekin eta batez ere aurten erabekin diagnostiko hori landu genuen eta hainbat proposamen jaso zian eta horrekin laguntzetarako ekintza plan bat jarri genuen martxan. 2017 urtean ere beste mugarri garrantzitsu bat egon zen hor udalbantzak aho batez onartu zuen aurten eraben organoak formalki osatzeko akordio bat. Eta jarraian herriko aurten erabek eragilei eta udal politikariei itzapelan hori aurkeztu zien eta eraberean udala konpromiso publiko bat hartu zuen aurren proposamenak eta kontutan beharrak kontutan hartzeko udal politika egiteko garaian. Guzti honek baliabide behar ditu, azkenean ibilbide bat edo evoluzio bat eginda hau posibila izateko baliabide dagokionez. 2008 urtea martxan jarri zanean Euskara Sailak bazuen programa bat elkarteekin eta hor zeukan dinamizatzaia planera ekarri zan. Hora, programa bat sortu zan eta demorarekin ere dinamizatzaia edo udalaren eta plantillan barruan sartu zan bai, aurrekontu propioa lortu zan eta bueno, momentu honetan Foru Aldundiarekin luzetako hitzarmen bat lantzen ari gea, bueno, planen barruan bi langile egon daitezen. Iruia, nola zaudete orain, non zaudete? Egungo partaidetza sistemak nola funtzionatzen duen azalduko zen iguke? Bale, txekatuko nahi zizkat, azaltzen, bueno, partaidetza sistema horren ez daugarri azkendia, nola hoden antolatua, eta bertan egiten dugun lan, parte hartzari dagokinez, bat zelizien dugunez, parte hartzera. Elik aipatu duen bezala, benja, behin udalak adostu ondoren organo sortu behar zara, bazken bi urtagoetan eunga parte arte sistema hori antolatzen. Esatea baindik, esperimentatzen nahi gala, zue sistema nahiko handia sortu da, eta bueno, bako tapetua gauzak ere, esperimentu ondan dago ez. Esatea, adingarak erdi gunean jarri bat genizun, parte arte sistema bat sortu bat denula, harri genuzan ez, bazken ere guaitzen batzula, aurrenetan erabengan zentratutakoan. Parte hartu sistema honen dituen ez zaugarriak dira, bertan aurretan erabek borondatez parte hartzen dute. Eta gero, espazioak eta organoak sortuak daude, kolektibo honek dauzkan beharrak, zalantzak, iritziak udalari trasladatzeko. Edo baita ere, udala ezan beste guneren bat ere izan daiteke, jai bat zorberatik, gero, beharren arabera forma ezberdinak hartzen ditu, batzuetan alkatearekin hartuman badaukate, beste batzuetan duen teknikari batekin, edo beste batzuetan, beharren arabera ezberdina da ez. Gero, organonen bitartez, esan ezakegu, zuzenean parte hartzen ari dira da udal politiketan, aurretan erabek, eta ondorioz udalak subjektu politiko moduan ikusten dituela ez. Eta baita ere, udalak, bere udal proposamenak ere, organo honetara eraman dizazke lantzeko, eta ako bat egin behar da, baudalak ako eramaten du, baudalte sistema honetan lan egiteko. Eta gero aipatzea, aurreketan erabek eragindako prozesu bat dela, abiatzen gara beraien interesetatik, ekintza plan hori izan da baina argia, beraien proposatu zituzten behar eta erdia horretzeko behar horiek, eta saiatzen gara ere prozesua beraiekin marrazten. Parte arte sistema honek dauzkan lan eremuak eta implikatuak, garrantzitsua da azaltzea ze implikazio maila daukan,
hezkuntza komunitateko eremuan ikastetxe guztia daude txertatuak, gero irakasle zuzendaritzak ere parte hartzen dute, ikastetxen arteko elkarlana dago, lau ikastetxe daude Pasaian, eta bertan ere udal teknikariek ere parte hartzen dugu dinamizatzaileen moduan lan saioetan. Eta honekin pixka hezkuntza formalean edo eragiten ari gara, ez? Gero ere deitu barrutietako eremuak edo organoak, hor udal zerbitzuetako hezitzaileak parte hartzen dute, ba hezitzaileak, barriategi, moreno penitentziatunak eta bueno, hor nerabekin izaten dute hartu emana. Ta hemen pixka taidea eragiten hezkuntza ez formalean, ez? Eta gero udal teknikaria daude inplikatuak eta baita ere politikaria. Udal teknikariok lan saiotan parte hartzen dugu eta politikariekin ere gaizatzen arabera hartu emana dituzte. Honekin ere, udalean eragiten ari gara, ez? Zartzen eragiten dugunean, baina udalean eragiten dugu. Pero gurasoak ere ditugu, egia da, bueno, ikastetxeen bitartez edo barrutietako lanketan bitartez, ba, zeharka, bueno, bai harreman batzuk hasi diala, baina etorkizunean gure erronka udala, ez da, gurasoekin lan handiagoa egitea. Eta bueno, hor ere, ba, familian eragiten ari gara. Eta fiskal honekin nahi genuen adierazi, sistemak azken finean, aurren eta nerabeen inguru osoan lan egiten dula, ez? Eskolan, aisialdian eta familian eragin nahi. Eta bestetik aipatzea ere, implikatuak daudela, bai teknikariak, irakasleak eta hezitzaileak, sistemako espazioetan, bazkenen, parte hartzen ere, prestakuntza praktikoa jasotzen zuteko. Gu ere, ba, bueno, baldun zuteko ere bai gai honetan, ez? Azken eginez ikasten zuteko, ez? Eta era berean ere, parte sistema honek ardura partekatua izan dezan, ez? Zate bakarrik gubion ardura, ez? Teknikaren baizik eta laguntziona. Ikastetxeetan nola antolatzen gara, ikastetxe bakoitzan daukagu koordinazio mahai bat, horren egin kizuna da, ikastetxeetan egingo den partaidetza zehaztea, eta hor, ikastetxe bakoitzan egingo den lan saioen jarraipena egitea. Hemen parte hartzen dute ikastetxeetako ordezkariek, hiru lau bat ikaslek, kanpo aholkularitza bat ere daukagu, eta udal teknikario. Ikastetxe bakoitzean, gero, koordinazio maila zain, LH-ko lan saio bat zagoen parte hartzenak, eta DBH-ko finalitatzen arabera banatu ditu, zebeharrak zuberdinak izaten dira. Hilabetean behin biltzen gara egiten ditugu lan saio hauek, eta gero hiru hilabetez behin saio bateratuak egiten ditugu. Saio bateratu hauetan ere, Pasaian lau barruti daude, eta garrantzitsua da denok elkartzea. Gure saiatzen gara alde batetik parte hartzea egiten, baina baita ere beste esperientzia batzuk txertatzen. Batzutan udala ezagutzea, herriko baliabide bat ezagutzea, edo berain artean dialkartu, bai pasaiaren identitateare bai baitartzeko aukera ematen du. Eta gero aipatzea, gai zehatzak badira lan sai hauetan ere gizarte saileko ez diren teknikariak ere parte hartzen dutela da. Alde garbiketa bada gaia, ingurumen teknikaria gerturatuko da, edo arkitektoa, edo kolako zeak ere badaude. Eta gero, barrutietako organoak dauzkagu, hemen parte hartzaia nerabeak dira, 14-17 urte bitartekoak, eta zerbitzuetako langileak, aisialdiko langile horiek, ez? Barruti bakoitzean, Trintxerpe, Antxo, Donibane eta San Pedron dauzkagu organoak sortuak, eta hemen ere parte hartu dezakete Pasaiako ikastetxeetan ikasten ez duten nerabea. Bitarte horretan, kanpoan ikasi dezakete. Eta hemen, ba, bueno, zerbitzuetako teknikariak dira, bat izanak ardura hartzen joaten direnak, dinamizazioa egiten dutenak, eta bueno, bat izkat marroloiek hartzen dituzte. Aipatzea parte sisteman, udal teknikariak, irakasleak eta zerbitzuetako langileak parte hartzeak helburu bikoitzak ere baduela, batetik lehen aipatu bezala praktikaren bidez trebatzen joateko gu, baina baita ere, udalean edo eta eskolan aldaketak sortzen joateko, ez azkenen adingaben parte hartzea espazio guztietara eraman behar dugu eta txertatu behar dugu, adibidez ez dauka zenturik bagu lan sai bat egiten dugu, eta gero eskolan parte hartzea ez egotea, ez bat azkenen eskolan eta parte hartzea txertatzen zuen behar dugu, ba, galetzea aurreiri, ba, eskursioan zemoz, urren urterako ze proposamen ikusten, eta bueno, holako prozesuak ere iritzat aldatzea, ba, udalean ere parte hartzea denean txertatzea. Eta pixkarte implikazionekin lortzen duguna da, adingabeak erdigunean jarriz, ba, bueno, komunitate osoaren implikazioa,
Eta azkenen udal plan bat zena, orain herri proiektu bat da. Eta baita ere ardura partekatuena, ez denok gea horren parte. Eta pixkat parte hartzeaz, berez, ez dizuten parte hartzeaz, eta zara, no? Ze, ez zeiten da, ez? Eta saiatzen gara, ez? Behintzat. Ba, bueno, guri zeigu aurretan eta ber, ba, bueno, horreit dute bere iriari buruz da zer esan aldutela, eta zer alatu nahi duten esateko aukera eskin dut zaie, beraien parte hartza balioan jarri, eta azkenen bereiek ere ikustea, garapenean eragileak dira da herrian, ez? Gero beraiek beraien erabakiak hartzen dituzte eta haiek aurreratzen dira hoiek aurrera eramatea. Zer azkenen herrian eragilera eraldaketa bat gertatu da, ez ez dator ba proposatu da jaista, eta egon behar du saiatzen gara beraien interesetik abiatutako proposamenak izatea eta batez ere haientzat motibagarria izateko, ez? Zuzuketan zerbaitekin da beraiei ba interesatua iruditzen. Eta gero, egukulatzen dugu parte hartzea eraldaketa prozesu moduan, ez? Ba, kolektibo edo norbanako moduan, ba, aldintze bat egon behar du, ez? Hemen, ba, herrian bizi eta komunitatean, ba, sortu behar du. Ba, bizi eta sortu behar du, ez? Ba, piskatu Sondo. Suposatzen dut, hainbeste urtetako ibilbide honetan, ba, onurak, ba, antzeman ditugu baino, zailtasunak ere aurkituko zenituzela, aipatuko bazilizki gukete primara arenak. Bai, adibidez, aur igual zek onurak esango ditut, eta gero zailtasunak. Adibidez, bueno, ba, intzitegu aurrei, ba, bueno, berai galdetzea nola sentitzen diren, berai intziteko aukera ematea, ba, garrantzitsu izan dela. Gero, egia da, aurraketan erabeak hasi garela ikusten aktore sozial moduan, azkenen bestela izaten da beti ba, transizio etapa moduan edo garai etapa moduan, ez? Azkenen guk ulertu dugu ba, espazio sozial garrantzitsua betetzen dutela gizartean eta hori adierazteko badutela zer esana, ez? Azkenen hemen eta horrein bizi dira eta haurtzaroa eta nerabezaroa ba, bizi eta esan behar dutela nola bizi ezaketen, ez? Eta gero ere bai, aurreketan erabek, euren eskubidekin ere lan handia egin dugu lehenagotik, euren eskubien inguruko bat kontzientzia sortzea eta indartzea ere bai, ez? Hala ere dutzez dugu, adingabek ere, ba, beren eskubideak sortzen joan behar dutela, oso eraikitzen arian eskubide batzuk dira, dutera asko lan egiten dugu nizetekin dara, bai, eta beti da konbentzioan egiteta daun zerbait, ez borarri batean, bai, zait. Azkenen herri bakoitzan ere eskubide horiek eta ba beraiekin batera sortzen joan behar dira. Ez dut ariketa egin genuen behin, da berei galdetu eskubidea zer dira, da ba oso polita da eskubidentzio horretik aparte, ba da lo gehiago egiteko eskubidea, gurasoekin egoteko eskubidea, etxeko lan gutxiago, jod. Ba bueno, goi benetan da kontuan hartzea, ez? Eta ere etorkizuna ari begira, ba bueno, udaran ekarri digu gobernantza modu berri bat sortzea, horretan erdian jarriz gero ba, ez, lan egiteko modu bat, eta gero, iritzi kritikoa izango duten, ba, herritarrak sortzen ari dela, ez. Gero komunitateko sare lana, ba, onura bat izan da, ba, bai, eskola komunitatea, gurasoa, administrazioa, eragilea, denok batea egotea, ez, herri proiektu hori sortzea, eta gero, azken bi urte hauetan, ba, bereien proposamenetik hasita, da, ingurua eraldatzen hastea, ez, hain proposamenetatik, iturria aldatzea, jolas parteak aldatzea, wifia, ez, hori dena. Eta, bueno, azken horrek, ba, onura dekartzen du, ez. Eta, bueno, egia esan, hori esaten guztiak txika nahiko potoloa, baina egia sila aprendizal guztiak ikusten. Eta zaitasunak edo, eta, bueno, utxuneak ere bai, bueno, baitatzea horretan edabe, euren kultura propioa dutela, izkuntza propioa, mundu ikusteko modu propioa, jardutekoa, eta hori dela eta, ba, helduok egokitu egin darrea, ez? Azkenen metodologia aldetik, ba, materiala erakargarria izatea, zera ikusten izuak ludikotasun egin darra matea, ondo pasatzea bai lortu behar dugu, eta jasotan, ba, bueno, ba, zaitasunak izaten dira, ez da azkenen guk heldu zentrismotik jotzen dugu eta bueno, zer horre bai, ba, politikoen kasua, joera handia dago bai, ba, beti lan egin behar degula, ba, beserako, ez? Ba, beti, bueno, ba, guk beti, ba, esaten dugu, ba, bueno, azkenen zirulertu behar da,
bueno, igual politiko bakar, ez denok ulertu behar dugu, zuzat aktibo diala, izartean daudela, eta hori bueno, eragiteko aukera daukatela, ez? Eta gero, utxune bada, ba, proiektuan, erabezaloa amaitu ondoren, ba, proiektuak, ba, proiektua jarraipena izatea, ez? Azkenen, bueno, nerabeekin egiten dugu lan, eta, bueno, gure asmoa da, gaztaro hori ere, ba, bueno, hor parte hartzen gazte horiek, nerabe horiek ere, ba, jarraipen bat izatea dure irale bezala, edo gazte referente moduan, eta gero ere, ba, gaztaro horri ere bai sujeto bezala, ba, bai galdetzea, ba, zein dian beharrak. Gero betikoa, prestakuntza behar izaten dugu da, ba, zer eragileok, ba, ez, bazter hori ezberdinak jarri, eta direna, metodologia, eta gero, ba, sistema, ez, ba, sistema sortu dugu da, ondo horaztu behar dugu da den dika, noen dik malgua da, lata egokitzen ari gehala, eta, bueno, azkenen, ba, askotan kopuro ondiak daude, ez, kalitatea zen ez ditatzen du, eta, txikak, denok ari galek izten, da, Bueno, eta Gipuzkoatik Bizkaiara, sortu egingo dugu. Eta, bueno, Bizkaian Dima daukagu, ezta? Dima Oinarriko Herrizatzaileen Sareko herri bat da, hasieratik. Ibilbide luze eta oparoa egin duzue filosofia honen baitan, herrian, eta horren erakusle da Dimesten ekimena. Zendua, azalduko altzen iguke zer da Dimesten eta nola eta zertarako sortu zen. Bai. Bueno, aztapena, gutxi gara bere izan zen, 2000 eta 2014 urtean ikusi genuen euskararen ezagutza erritzikia izanik, euskararen ezagutza handia zara bai, baina erabilera azkeneko hamarkadetan nahikotzu egin ebala. Orduan, eskolatik bentsau genuen, bueno, buelta bat egon barriako apurtzuet hizkuntz proiektuari, bai, eta hizkuntz proiektuaren buelta horrein botea ez daiela geratu bakarrik eskolan, ez? Pentsa gau gendun, herrira zabaldu bezala, herriko proiektu bat zan bezala, orduan. Momentu eta pentsa gau gendun, udala bere horregon bezala, eta herrigintzatik eragileak, elkarteak, herritar guztiak, ez? Orduan, horrekin hasi eta ikasle euskaldunen eragintzen helburuarekin hizkuntz proiektuari buelta hori emoteko, ba, euskararen kontseilutik, sortzen ikasbatuazik, uesiktik eta laguntza jasoren pilo bat, eragile nahiko txun mugitu ginen, bai, guraso ikasle, irakasle, ausnarketa, saio pilo bat egin zirean, eta hori bideratzen hasi ginen, bai. Eta horregaz batera, justo bere, aizialdira, ikusita, karo, Dima berez, oso zabala, oza, erritzikia izanik, ausoa, asko dauz, ez? Bere zantikoa izanik, eta auzo asko egonik, epentzaren jo, erdigunean, eskogumea pasen dagoen denbora gehien, da eskola momentu hori erdigunean egiten dagoena, ez? Horru, zehetu behar gara, eskaintzen erdigunean, umentzako aizialdi potoloago bat edo, ez? Horru, bia gustatu ziren puntu baten, eta justu bapaten esan egin jo, eskola, udala, eta herria. Herri ez itzailea, hau da. Zaten duen, buru belarri, sartuko gara honetan, ez? Horretan sartu ginen, hasien ikertzen, gure txikitasunetik hasi ginen, jolasten, gauzak lotzen, eta ikusi genuen geroz eta gauzak gehiago egiten zinen, jakin bat doa zen bez, ez? Eta hori, lehen zantuan bezala gure txikitasunetik, eh? Oso, ea parean eta zumean. Baina, bueno, umei parte hartze hori edo umei lehenengo parte hartze hori eskaintzen. Euren iritzia jasotzen. Eta hitza emokeran eurei bere azken ez den gendu jo. Oin gu gara euren emaitza horreri emon beriakie opari hori, ez egun eskatu horie, guazen emoten. Orduan, begiralen laguntzaga, sasi ginen horretan, pan-pan, aldatu, eraldatu gendu justo goteka partzarte bat eraiki gendu nik ustut, umeen laguntzarekin, umeen iritzekin, umeek eukien gogo guztiekin. Eta holan sortu zen apurtzu behar Dimesten, ez? Dimesten berba, bueno, erriko lagun bate, sortzaile handia dara, ba, izan esaten egun batean, ba, justo udaleko hasiera eta hasi behar, ba, logoren batean beharko dugu edo zehose, eta estena, Dimesten, Dimesten, eta horregaz egin gendu lehenengo udalekutan, ba, austur gizera bat zirela, gero kamiseta izan direz, eta holan sortu zen Dimesten proiektua. Gehiago enfokatu izan duguna, aizian dira, ez? Gerora begira, bai, ikusi egula, bueno, errikintzan pisua izan behar dagoela eta hori justu egin gabezak urtsu bet, elkarte ikas harremanak hartu horrek hobetzen, gurean, eta
herrira hobeto azaltzeko guran proiektua, ze benetan proiektu ederra da. Dimestenek herria nola eraldatu duela, esango zenuke, ze onura ekarri dizkio dinari? Hori, esango nuke, eraldaketarik edo onurarik handiena izan dela, umeak eurek eta gazteak kontziente izan direla, euren hitza entzun dela, eta entzundaletik sortu dela eurek eskatu horieta, ez? Dano laguntza bat, horrek ez du esan nahi eurek eskatu, eta gauk emon dezan dutzen gurek, ez da guntza horre. Dano artean, sare bat lortu dugu, egin dugu, eta sortu dugu, azkenean eurek eskatutako hori baten egiten. Dano parte hartzeagaz, komunitatea kontutan hartuz, oso era gozo baten nik esan gurek. Eta honekin bere eraldatzeko egondara da, karo, horrek familia askori hausnartzea eroan, familia asko hausnartzea eroan dauz, ez? Batzuk igual proiektuen aldekoak izan direnak, hor martxan egon direlak, ba, bueno, saltzan sartu zidean. Baina igual martxan egon ez dinero, saltzan egon ez dan familia asko, jo, eta hori dana umentzako. Eta hori dana gaztentzako, eta ez da gutxia gure, ez da dana gaztentzako, da sektore bat, entzunda ez dana izan, eta komunitatearen parte direnak eta herritarrak diren enean, politikoki eure eskuia dekie, hemen parte hartu, iritzia mon, jolastu, danon batera herria sortzeko, ez? Orduan ikustu, darekin zan bai egin dugula, burtsu bet, salto hori aurrera, ez? Bai egia dana bebai, da, karo, udal gobernu aldaketa bat egon da, horre supetzen den guztia gaz, ez? Oin gabiz, horreri buelta bat emoten, lehenungo udal gobernuan proiektua martxan jarri bana, ateak zabalik egon zirean, partidu guztiak sartzeako, batzuk sartu zirean, horoko erran partidu, oza, eroan eban sartu zen, baina besteak ez zeurien guri zin edo. Oingoan, hiru alderdi politikoa dos barruen, eta politena da, hiruen artean gabizela sortzen, ez? Eta gero, eraldak eta prozesu bat bada bere, ze barria sartu denari, eta hori nagintan dagoenari, gabiz azaltzen eta aldi berean gu bere ikasten. Orduan, politena da, bueno, gabizela hoin justo, ba, gainera justo, oinerti zuek garretako diagnosiagaz, listo, buelta, gaitu moten, elkarte izela neldu, zelan herriari heldu, herritar horori adinekoak, zaitasun fizi batekin ari, dan hori, ez, refusiatu egin dan hori, orduan hor gabiz hoin, bueno, horrak ez, harinkatzen. Eta, gurazo ikuspegitik, dibeste bezalako ekimen bat martxan egoteak herrian ze suposatzen? Jendea araba bideko daz, herrian bertan, eskola non dino, eta neutzako umei eskaintzea holango plaza baten ibiltzea ez, eurek entzunda diren plaza, euren sentimenduak entzunda diren, da, entzute aktibo benetako entzuta dio bat dagoenan ez, entzuten zaitut eta zure horregaz jasuten dut eta sortuko dugu zoz, ez? Orduan, hori neutzako moteko eta konfiantza, hortik sortuko diren heldua otzen joango diren ume horrek, benetako kritikoak izango dira ez, orduan. Pentsamendu libre hori garatzen gabiz, kritikoa bebai, eta horrek ikariko du, adierazpen eskatasun duin bat, ez? Umeak izango deurien gero, etorkizun baten, wau, ez? Pizu hori, ez? Txikitatik hasi gara hori ikasten, hori ginen, hori gara, eta hori da gure duguna zabaldu, ez? Azkenean komunitaterako, talontzako lekua egongo den leku bat, baina txikitatik hasten bagara hori ikasten, ez? Bagero, helduak entzen garenako, ja, bidea undia zabaladeko ginen. Elkar ulertzeko, elkar topatzeko, elkar banatzeko, elkar lastantzeko, elkarrekin egoteko azkenean hori da herria, ez? Eta nik kasunetan, bai asko egin doztena da, karo, gurteko guzan begiraleak herrian da, dira, beste mundu batean. Karo, eurek holan hasi dira, bere. Oinerri dikosan zazpizuta betatik, holan, txikitatik holan, ezide hurri ez horregumeak, holan hasi direz, ondino oinerri ezitzen esanean, eta orduan, eurek transmitzen da bizgure, semeala beri, indar hori, ez? Indar eta maitasun guzti hori. Orduan, guzti horregaz, ez da, ojo, nola nik ez dogureko zuek bezalako zueko inbegiraleak, ogitapik urteko begiraleak, niko lango gumeak gure doaz. Ezin da gure zuek bezala izatea. Orduan, nik ustut, ametza hori errealitate bihurtzen hasi dela, ondino asko dekogu ikasteko, ez? Baina, bueno, gozatzen gabiz bitartan, eta eskerrak oinarri zuek. Zer ondo, zer ondo. Bueno, eta bukatzeko Azpeitira jongo gea. Bertan, pasaden urtean, herri hezitzailearen balioen inguruko diagnostiko parte hartzaile bat garatu zuten. Herriko eragile, ikastetxe eta udalak elkarlanean. Egoitz, esplikatuko da zeriguke pixkat nola izan zen prozesua? Bai, bueno, ba, azteko, akaso, azaldu beharko nuke, nondik atera zen diagnostikoaren ideia. Ari gara ikusten, ba, herri hezitzailearen inguruan, hainbat, ba,
gauza egin daitezkela, eta denak zan daitezkena gainera, eta Azpeitian zehazki, haumetik ere bazegoen, olako mugimendu bat, balioen inguruko eziketaren inguruan, eta ikusi zen, jardunaldi bat antolatzeko aukera, ezta? Egin zitzaien filosofia azaltzeko, eta nolabait, egin gaindik ere zen jasotzen zen, edo zen erantzun jasotzen zen ikusteko, aukera izan zitekelako. Jardunaldi hori antolatu zen, eta hortik zenbait ondorio atera ziren. Ondorio horietako bat izan zen, talde eragile baten beharra zegoela, hortikan atera ziren beste zenbait ondorio edo zenbait erronkari aurre egiteko. Horietako bat izan zen, diagnostiko baten beharra, eragilean genuen egoera aztertzeko eta ikusteko jendea benetan kontzientzia baten zuen ezitzailea zela, ezta? Ezitzen ari zela bere eguneroko jardun hortan. Behin hori ikusita, taldea osatu genuen, egintzako jendearekin, udal teknikariekin eta hezkuntzako jendearekin. Talde hori indar desente hartu zuen eta udaletikan aholkulari lanak egiteko eluia kontratatu zuen. Diagnostikoa osatzen ginen, nola egin diagnostiko hori. Alde batetik, hezkuntzako eragilei eta eragintzako eragilei galdeketa bat egitea pentsatu zen, eta beste aldetik udaleko teknikari eta hautetxiei aurrezaurreko saioetan galdetegia zuzena izan behar da, beraiekin hitz egitea aurrezaurre. Orduan, galdetegi hori osatzen hasi ziren, eluia proposamen bat egin zuen, zirriborro bat genuen, talde eragile guztiena eraman genuen zirriborro hori, izan ere ordurako herrian, maika antolatuta zegoen hainbat arlo, kultur maia, kirol maia, hezkuntza foroa, hau eta beste, talde horietara eraman genuen galdetegia, iruzkinak, proposamena jaso genituen, eta galdetegia osatu genuen. Behin galdetegia osatu da genuela, berriro joan ginen, dene galdetegia bete zuten, ia 80 taldeik bete zuten galdetegia, eta on genituen erantzun hori, horiekin botatu ginen, beraien arloan jaso genituen erantzunak nolabait kontrastatzera, kontraste saio batzuk egin genituen, eta gero taldetxoak osatu. Taldetxo hori eta osatzea oso aberazgarria izan zen, ze konturatu ginen galdetegiak zer ekarri zuen beren taldeetara. Hau da, beraiek esaten zuten galdetegia betetzerakoan, zenbait taldera egin zituztela beraien artean, o zenbait hausunak eta odurarte inoiz egin zituztenak. Eta hori hortik aurrera kontuan izango zutela. Izan ziteke materiala egian bertan erostetik hasi, eta ezitzen ari zirela planteatzea ino, horretartean sortu daitezke hainbat zalantza. Kontraste saioiek amaitutakoan, egin guztiak deitu genuen, beste jardunaldi batera, eta arlokako ondori horiek azaldu genituen. Arloka azaldu ondoren, berriro beste lantaldetxo bat, elkarlantxo bat proposatu genuen, eta kasu honetan, egin genuena izan zen, balioka banatu genituen, arlo desberdinetako eragileak. Taldetxoak osatu genituen, eta honela, optikan atera genuen, nolabait, talde eragile moton hori, hasieran aipatu dudanaren zako, horrelako ibilbide bat edo markatuko zuen, agenda bat egiteko aukera, eta hainbat eta hainbat erronka, eta gure balantxoa ez da. Diagnostiko horretatik ateratako batzuk aurreko izteko du? Bai, akaso igual diagnostikoaren gauzari garrantzitsuena izan zen sortu zen giroa, ez da. Talde geuren artean, elkarlan bat sortu zelako, ondurate agian etzegoelako bolamelako kerari. Eta hasi ginen, gure gano zoikoa den gauza bat egiten, gezki zer egin genuen begiratu genuen. Eta ikusi genuen, pare bat akatz egin genituela neko nabamenak. Eta zuen adibideak entzun da ere, argi gelditzen da. Parte hartzea aritu ginen, eta aztu zitzaigun akaso gehiago lan gazteekin eta hauekin parte hartze hori. Eta galdetegia eurei ere pasatzea. Orduan,
jardun aldia eta gero, diagnostiko eta gero, otan hasi ginen, orain, punto honetan gaude, nerabe guztiei, gaztetxo guztiei, parteatze prozesu bat pasatu diegu, beraien aizialdia, ba, zen motatakoa izan nahi duten jakiteko, eta bestaldetik, haurekin, ba, parteatze kanal iraunkor bat osatzen ari gara. Honez gain, ikusi zen behar bat nolabaiteko konponmezu hartzeko egian ba, talde desberdinek, eta honetarako ba, egokia ikusi zen dekalogo bat osatzea, ba, balio bakoitzaren inguruan ba, balako bezaldi bat, eta gero ba, konponmezu batzuk ba, talde geurek ba, sinatzeko eta kontuan hartzeko, ezta? Justu ba, honekin ari ginen lanean, pandemia beto nahi zaigunean, eta eten da gure lana, baina beno, ari gara, eta apunka-apunka lortzen dugun, hau eramatea hori. Eta gero beste bat, oso kuriosa izan zena, izan zen eskola kirolarena. Hau ez aipatu dudan modura, balio kabanatu genituenean, diagnostikoaren jardunaldi horretan, mai guztietan, eta ia eragile guztiak aipatu zuten zein garrantzitsua zen eskola kirola balioak lantzerako orduan. Dago hezkuntzatik bideratua eta era berean aizialdian kokatzen da. Ikastetxetik kanpo egiten den ba, aizialdiko guneotan kokatzen da. Orduan, interesgarri iruditu zitzaigun, ba, jardunaldi bat antolatzea eskola kirolaren inguruan. Egia esan ba, antolatu genuen, justo irailean ba, eskola kirola hasiagoeko aste honetan, ongi atera zen, oso interesgarria izan ziren jaso zen erantzuna, soilik ba, gurasoen aldetik oso gutxi etorri ziren, eta gehiago izan ziren ba, entrenatzaile lanean, ikastetxetako irakasleak, ba, ba, akaso gehiago sartuta zegoen jendea. Gero beste adibide praktiko bat, guri oso ongi etorri zitzaiguna, izan zen, egian antolatzen zen zeraren komaz ministroarena. Hau da, orain arte urtero antolatu izan da komaz ministro bat, eta hori antolatzen zen, ba, binaka, bikotea neska eta mutila, zailkapen batekin, ba, denborekin eta lehiakotasun baten inguruan. Beno, ba, eto gai ziren gure gana, eta esan ziguten, zer egin dezakegu, hau, egin ezitzailearen balioekin bat egiteko. Eta azera batean bat bertigoa sentitu genuen, ez genekian zer erantzun. Ba, esan genien ugon gurtean hitz egingo dugu. Baina, ben, ba, apberaiek ere ba, egozken, eta hori ezkenak ba, hainbat ausunak eta egin genituen. Eta lotu genuen izan zen, bikote mistuak izan behar, talde mistuak izatea, lotu genuen baita ere, erriko talde ugarik parte hartzea, zailkapenik ez egotea, misto izaera guztiz galtzea eta edo nolako taldeak sortzea eta sariak ere kendu egin ziren, zozketa bat egin zen, erriko baserritaren otarrena, Marea Urdina ba, Azpeitian oso indartsu dagoen taldea, ba, haiek jolas batzu egin zituzten agunetik, eskola kirolak parte hartu zuen, ba, oso polita izan zen, gehiago izan zen, lasterketa bat baino, jai bat. Ba, komika egitearen inguruan sortu zen jai bat, ez? Eta akaso durate ba, zerbait abstraktua ikuste zen gauza bat, ba, lotu ba, fizikoki nola izango zen ba, ba izlatzea. Osondo, bai, zuek udal bezala, oinarrizko erizitzaileen sareko kide izatea erabaki duzue, bai, hasteko babes bat lotzen delako. Bai, bai gauzak, ba, orain kontatu dudan adibidean bezala, ezta, ba, horrelako badoez bat izatea, edo guk genuen momentu hortako, ba, ba, galdu hori, ez genekiela nundi gelduari, ba, babes bat izatea, eta helduleku bat izatea, ba, gauzak, ba, galdetzeko, eta konpartitzeko. Eta bestetik, o, ba, hemen ikusten ari garena. Elkarrekin gauzak elkarbanatu, ziurenik, ba, guk balio batzuetan, ba, lana ondo egin dugu, beste batzuk, beste balio batzuetan, ba, parte hartzean paisaian izan daiteken bezala, dima, aizialdia, ba, denok aberastu gaitezkelako. Euskal Herria oso herrialde txikia da, eta denok elkarren beharra dugu, ba, aurrera egiteko elkarrekin. Oso, no? Ezkerrik asko denoi. Pasa izkiate, galdera batzuk.
Vale, saiatu batzuk erantzuten, bai, pasaiarentzako galdera bi galdera bota dizkidate. Batetik, zein adin tarterekin lantzen den parte hartzea eta batez ere 03 edo 06 hau da aurrezkuntzan inguruan dabiltzan aurroientzat arroien beharra jasotzen ote dituzuen. Bueno, lehenu juriak azaldu du parte hartze sistema iraunkor horretan, batez ere, bai ikastetxe eta bai barrutietan, bueno, LH eta DBH-ko adinekin lan egiten dugu, orduan kasu hortan, galderan zehazten dian 06 urte bitarteko adintarte hori ez dago egitura iraunkor horren barruan. Bai esan, parte hartze lantzen hasi ginenean, hainbat esperientzi zehatz ere jarri genitu martxan eta egun oraindik ere egiten diet hor unitate bezala familia hartu izan dugu eta familia unitate bezala hartu dugu momentuan bai 06 urte bitarteko hiek parte hartu dute eta beraien iritziak ere hor egon dira baina esperientzi zehatzak izan diet hor datorki burura adibidez ba Oarso Irriak egitasmoaren barruan Pasaiak ere ekintza ezberdinak egin dituta hor bai parte hartu dute puntualki zaintarte horrek erronka bada guretzako etorkizunari begira ditugun erronken zerrenda hoietan badago gana iristea eta familien gana iristea, ba hor ere badaukagu ibilbide bat egiteko, baina oraindik ez daukagu egia esan adin tarte horretan ez egituratu ba. Beste bat lagun batek galdetzen digu ea ze gai diren ikastetxetan lantzen dituzuenak. Adibide bat jartzerik badazuen dozein gai bai, no, printzipioz hartzen ditugu, ekintza planea dauden proposamen horiek, oso genituenak, eta egia da, ba, bueno, proposamen pila bat dituztela, eta azkaren beraien interesetik abiatuta, ba, hautaketa bat egin izan du degula, beraiekin adostu bat. Horain arte landu ditugun gaia, no, landu eta ez, itxi dituguna, pues naiteke, bizan dia wifia, azkenen wifi guneak hobetu nahi zituzten, jolas parkeak, gero iturriak, ez? Iturriak, da, bueno, iturriak hobetu nahi zituzte, ba, batzuk urmutxo, beste gehiago, etorkizunari begira bat ze iturri nahiago ze iturri den nahi izan zuten, ba, dostu da, eta nolako lanzetak egin eta egin izan dira. Eta orain, justu konfinamentu baino lehen, beste gai berri batzuekin hasi gira, beraiek autontakoa, kirola, gure hitzarekin, beraiek momentu batzuk eta egiten hasi dira, eta gero kale garbiketa, hori da, gai horrekin pausoa ez, horiek izan dira. Inor bai aipatzea, askotan, ez dakit, egin behar dela ebai, horrat, no, diskat, ebai, zer da, honez, askotan egin zatean ere, azkenen ateatzen dira dibide moduan jarriko, eta esan ebai, azkenen pasaia badia bat da, ura dago, eta azken, horren nahi dut, ba, horretak zortu dago da, eta horren ekin jolastu ez, eta nahi duten, ba, txirrista bat, eta gabe ekoitu dago ere bai, aurra soekin, ba, koa parteaz, eta horren, ba, zene proposamenak ere, ba, izan ditezke, ba, baian nahi dutela, eurako zer, ez, azkenen, hor ere egin behar atiskat aurre prestak eta bat, ez zer nahi dute lagunekin jolastu, nahi dute ura, eta ez, hau nazkenen, ba, egiten da ebai beraiekin adostasun bat ez, azkenen ba, hori beraik beti behar dute, ba, hori guan gara bentana ez da, iskat herrian ere ikusten dira zer baria birauen haiekin, ez, ba, ikusten dute, ba, bueno, horrek, ba, bauk aurre prestak eta bat, eta, bueno, bero ja, ba, jakaia, ba, ba ez da etxirrista edo akuaparka ez da, bueno, ba, udara mainatzeko, ba, ba, bueno, zerrein dugu. Esan da? Azken galdera baterako tartea daukagula komentatzen diate, sendoa. Hemen ba, galdetzen dute, ba, oinarriren lan ilduekin bat egiten duten herritarrak eta guraso gisa, nola hasi daiteke hau lantzen herrian? Hau da, zein dira hasierako pausak edo nola abiatu horrelako abentura batean? Ametza buruan dagoen momentutik, lehenengo gozei manala, lokal bat biatu edo, bueno, plazan bertan batu, lagunat batu eta amesteari ekin. Hasi batzen, hasi lagun, hasi hausnartzen, benetan, zer nolango etorkizuna gure egun herrian, ez herrian bertan, baizik eta azkenean herri mailako, euskal herri mailako proiektu handi bat. Herritik hasi txikitasunetik, baina batu
adostasun desasunak mai gainean jarri, eta gero eskolara deitu be bai, udalara deitu eta azkenan herrigintzatik sortzen dago zabal da. Eta beti hori amesten dugun horretan begiak zabalik, ez? Egingarria den hori egin behar dugu. Orduan gauza erestatik hasi. Baina lehenengo eta behin nire burutasun hori zuri helerazi batu hasi batzen. Beldur bari. Eta disfrutatu gero. Oso, no? Bueno, ba, ba, horrela, iritsi gara jardunaldi hauen amaierara ere. Bueno, espero dugu ba, interesgarriak izango zirela, ideia erronka eta ilusio berriak sortuko genizkizuela, eta besterik gabe, besarkada handi bana, eta zaindu. Oaintxe entzun dugu agurtzen ari zitzaigula gure Azpeitiko Maitek, Oinerriko koordinatzaile ere badana, eta hiru herri izan ditugu. Txikilla, Lima, Ertaina, Azpeiti eta Hondia Pasaia. Dimatik hasita, ze sensazio jaso duzu? Bueno, ba, niretzako, bueno, iruretan, baina izan da oso hunkigarri ikustea alako proiektu baten sartzen den herriak zenbat maite daben herria, ez? Nola iristen den herria maitatzera, herritarrak maitatzera, herria bera zaintzera eta herritarrak kontuan hartzera, ez? Eta hori gabe ezin da aurrera egin. Niretako hori oso hunkigarria izan da ikustea, ez? Zenbat maitasun dagoen proiektu honetan eta. Eta hor aipatu dituzte irakaslea, gurasoak, haurrak, baina begiraleak eta gazte teak izan dira eta dira diman dimesten dutenak, eh? Claro, bai, bai, lehen esan dugu, ez? Azkenean, oraina, bai aurrak, bai gaztea guztio gara oraina, ez? Eta aipatu dabe gainera, zelan, haurtzarotik hasi ezkero, lanketa honetan eta alako proiektuetan, nola, amritzen goiatzen enean, gure kritikotasuna be, areagotzen beharren, ez? Eta bagoietzen herriarekin be, azten. Azut, Azpeiti, bai, komunitatea, larogei elkarte, elkarrekin hausnarketa partekatzen eta bidea egiten. Ez da mankala, horren beste herrian, horren beste eragilegon eta elkarlanean jardutea, gainera asko bero eskola kirola ipatu da, eta kirol taldeekin, eta bueno, hori beraz. Eta askotan kiroletan emateia, eta eskuntza esformala dala, gainera, eragile eta guzti hori eskuntza esformala. Lehen aipatu du, ez? Eskuntza ez dala zuik eskolara mugatzen baizik eta eskolatik kanpoko ere badala, duan. Eta Pasaia, herri handi bat ikusten da bitarteko ere gehiago ditula, teknikariak, baina ez da erraza izaten makinaria guzti hori parte hartzearen zerbitzura jartzea. Hori da, gainera filosofia aldaketa. Irabateko da, ez, aipatu da, heldu-zentrismo edo helduen ikuspegitik jeitsi eta txikitasun horretak ikastea, eta badakigu udaletan eta batzutan, bueno, burokrazia asko egoten da, da zailago izaten da. Aipatu dute ere, elkarten beharretatik abiatu zirela, eta gero hezkuntza komunikatzearen konektatu, eta bueno, hiru adibide eta hiru harri bitxi. Eta Euskal Herrian horrelakoak? Gero zabi, hau. Gatera, idoia hemen gaude, grabaketan batzuk gela batean, beste batzuk bestean, pandemiak hori ekarri digu, baina pandemia honetatik indartuta aterako gara. Hori da, nik uste egoera honetan hainbat sare sortu direla, zaintza sareak, herriak, ikusi da bera ez beharra dagoela baita honetan. Bueno, herritarrok ikusi dula beharra dagoela txikitasunera jeitsi eta inguratzen gaituan horretan babesteko eta hortik zaintzeko elkar. Eta hor entzun dugu, persona kritikoak, sortzaileak, eraikitzaileak, komunitatean beste mundu bat sortuko dutenak. Oinerri horretarako ere jaio da, ez da? Hori da, tamo. Personak eta herriak konektatuta. Hori da. Bueno, eta igual bukara emateko, gogoratu, Jose Mari Aizmendi, ikasiko kidea eta Oinerriko hasiera-hasieratik sortzaileare bai, aurten gure artetik joan zaiguna. Baina Jose Mari gogoratuko dugu batez ere Kronletxarekin. Kronletxa da borobila, elkar hartzea, gaur egun hauetan agian egiterik ezin duguna. Baina elkarri begira, borobilean, elkarri besarkatuta, energia,
eta maitasuna eman da, deron artean hausnartu, eztabaidatu, erabaki eta aurrera egin. Eta horrela sortuko dugu beste mundu bat. Mundu berri bat behar duguna. Hori da, bidean goazena. Zerbait gehiago esateko, Idoia? Azkena, gora haurtzaroa? Gora haurtzaroa! Opa oinerri! Eta oinarri!